Etorkizunari begiratu nahi diogu eta Europaren eskutik oinez ibili nahi dugu. Europatik datozen zuzentarauetan oinarrituta zero zabor politikak indarrean jarriko ditugu Beasainen. Eta zer da zero zabor norabidea? Murrizketan, berrerabilpenean eta birziklatzean oinarritzea, hondakinak lehengai gisa tratatu. Gipuzkoan, gaur egun arte izan dugun birziklatze ereduak goia jo du, eta 155 inguruko topean ataskatuta dago. Udal gobernuaren lehentasuna da ahalik eta gehien birziklatzea. Beraz, bilketari dagokionez, sistema eraginkorrenaren aldeko apustu egiten dugu. Hau da, atezateko bilketaren sistema eraginkorrena, erosoena eta merkeena delako. Gainera, 155 inguruko mailatik 180ra igotzen delako birziklatze maila. Halare, birziklapenaren aldeko adostasun sozialak eta politikoak lortzeko prest gaude. Alderdi guztiak adierazi dugu gehiago birziklatzearen alde gaudela, eta alde teknikoari begiratuta eta alderdikeriak utzita adostasunak lortzea posible dela ziur gaude. Aurreko garbi utziz, Beasaingo indar harremanak kontutan hartuta eta adostasunaren izenean, gaur gaurkoz martxan dagoen 5. edukiontziarekin ahalik eta birziklatze maila altuena lortzeko apustua egiten dugu. Beasaindarren artean, hondakinen gerrarik ez egiteko. Helburua, Beasainen ahalik eta birziklatze maila altuena lortze izango da. Hau da, ahalik eta gehien birziklatzea, 170 edo 180ra hurbildu. Udal gobernuak maila horreta iristeko bilketa sistemaz gain behar diren beste neurriak hartzeko konpromiso hartzen dugu. Gizonez gintzakin zabaltzen zen, eta hemendik aurrea zabalduko da txartel batekin ikutuz. Oroko txartel bat, ja danok etxen daukaguna, poltsa konpostagarriak elortzeko txartel berdina da. Ez da beste bat eskuratu behar, hau bere erabiliko dugu, tapan ikutu, eta orduntzeia tapa desblokeatuko da, zabalduko dugu, poltsa bota, dana orain arte bezala, diferentzi bakarra izango da, zarraia honekin zabalduko dela. Esan bezala, martxoaren 4 hasiko gara zarraiak aldatzen, hori da egun baten egiten, pentsatu, aste guztia beharko degula zarraiak aldatzeko, baina ordurako komeniko litzeke, etxen daukazen txarteltxo hau ja aurkitzea, ze jendea zurran dauka etxen, baina ez dakit not, eta galdu dutenak bi aukera izango dute txartela berriz egiteko. Martxoaren 4 aurretik sasietara deituz, berriro prestatuko dugu, postaz behartuko zaie, eta martxoaren 4 ondoren, hemen bertan gure lankide bat ongo da, Beasaingo udaletxen, eta izango da honea etorri, eta momentun prestatuko zaio txartela. Orain arte organikoan parte hartzen ez duten entzat, hauek ere aukera izango dute. Izango da baita ere udaletxea etorri, martxoaren 4tik aurrera, eta emango zaie, ugotxoa, txartela egingo diegu, eta poltsa konpostagarriak ere emango zaie, beste bezala.